Txanda hau amaitzeko, EH Bildu taldearen ordezkariak dauka hitza. Arzuaga jauna, zurea da hitza. Legebiltzarkideok, azken garaietan urrats garrantzitsuak eman dira urte luzetako gatazkaren konponbidean eta normalizazio politikoan. Horrekin geratu nahi dugu. Egun, aiete daukagu bakerako ibilbide horri bakarra, integrala. Euskal Herriko gehiengo sozialaren babesa duena eta gatazkaren irtenbidea nazioarteko erresoluzio prozesuen agendan maila gorenean jarri duena. Aieteren lehenengo puntua bete da, eta erakundearen jarduera armatuaren behin betiko amaitzeko adierazpena urrats garrantzitsua da, gizarte osoak zinez eskertzen duena. Oraindik ez dugu antzeman, aieteren bigarren puntuak Espainiako eta Frantziako gobernuei eskatzen dien aldeko jarrera agertzea. Gatazka armatuaren ondorioez aritzeko elkarrizketak zabaltzeko borondaterik ez dugu ikusi. Positiboan emandako urratsak sektore politiko jakin batek eman ditu. Nere eskerrean dagoen bankada horretatik etorri izan dire urrats positiboak alde bakartasunetik. Argi dago aldiz, non dagoen aurrera jarraitzeko ezintasuna, non dagoen frenoa. Batzuk inmobilismoan eroso daude. Egoera hori desblokeatzeko eta erakundeak aurrera jotzeko beste ahalegin bat egin izan du, negoziazio prozesu bat aurkeztuz. Proposamen bat luzatu du eztabaidaren helburuak zehaztuz. Etaren armagabetzea, bere egitura armatuen desegitea eta bere militanteen desmobilizatzea. Etak proposatu du Euskal Herriaren desmilitarizazio horuntz urratsak ematea. Euskal Herrian dauden indar armatuak konfrontazio armatuaren ondorengo egoera honetara egokitzeko. Euskal preso eta islari politikoek etxeratzea helburu izango duen prozesua ireki behar da. Eta gatazkak eragindako biktima guztien aitortza. Horrela, elementu guztiak mahai gainean daude. Lorgarriak diren helburuak dira. Atzamarren puntakin ikutu daitezkeen helburu lorgarriak dira. Irtenbidea bilatzeko proposamen zintzo bat daukagu mahai gainean. Batzuen eta besteen interesak asebetetzeko elementu guztiak agertzen dira. Gizartea behin eta berriro eskatzen ari denari erantzuten dio planteamendu horrek. EH Bilduk bere konpromiso irmoa adierazten du bake eta normalizazio demokratiko eta soziala eraikitzeko. Tamalez, borondate eta jardun praktiko horren aurrean oztopoak baino ez ditugu ikusten. Gaurko eztabaida horren adierazlea da. Gaur ikusi dugu batzuk fiskal eta epaile togak jantzi izan dituztela EH Bildu akusatuen bankilloan jesarrarazteko. Ez da ekimen bat, bake eta normalizazio politikoan aurrera egiteko. Euskal Herria Bildu akusatu, epaitu eta zigortzeko baino. Ekimen honen helburua ez da bidea errestea, izandako sufrimendu anitzaren artean empatia sortzeko eta ezberdinen arteko konfiantza berreskuratzeko.
Gaur EH Bilduren kontra aritzea zen helburu jakina. PPek aurkeztutako legez besteko proposamen honekin bere inmobilismoa justifikatzea baino ez du bilatzen. Lehenengo ekimena bere posizioa sendotu behar zuten. Gu ordea lubakietako, trintxeretako borroka honetan ez dugu parte hartu nahi. Beste bat izan behar du markoa, gaia osotasun eta lasaitasunez eztabaidatzeko, ez gaur aurkeztu den legez besteko proposamenaren markoa. Konpromezu osoa agertu nahi dugu positiboki hitz egiteko eta proaktiboki jarduteko. Horregatik, eztabaida horren mesederako atzera botako dugu gure zuzenketa. Gai hau eraginkortasunez tratatzeko gatazkaren konponbidearen gaineko osoko bilkura monografiko bat egitearen beharra mahai gainean jartzen dugu. Eskerrik asko. Eskerrik asko Arzuaga jauna. Erantzunen